Gure zentroak, Munto Bitartean zentronek bi unitate dazka, batetik dakagu egoitza zerbitzu bat, egoitza unitate bat, egoera kronifikatuan dauden pertsonei zuzenduta, eta bestetik eguneko zentro bat. Baita ere, perfil berdinari ez, bazterketa egoeran egonda, egoera kronifikatu batean sartu diren pertsonentzako. Orokorrean, eskaintzen zaie bi kasuetan arreta pertsonalizatu bat, eta, kasuan kasuko arreta zerbitzu espezializatu bat, eta gure asmoa da, nolabait hemen pasatzen duten denboran, bere buruaz eta bere bizitza proiektuaz arduratzeko kapazak izatea, edo behintzat daukaten autonomia maila alden gehien garatzea. Yo hasta hace 4 meses que estaba metiendo la pata, pues mal, pero ahora bien. O sea, aparte que soy una persona que no guardo rencores, o sea, como soy con mi madre, que en 5 minutos se nos ha pasado. Sí, el ambiente es bueno, sí, aquí es como una familia. Entonces, pues claro, los problemas, todos tenemos problemas, a ver si me entiendes, uno por un tema, otro por otros. Pero bueno, o sea, a mí cuando se me murió la ETA me ayudaron un montón, aquí. Eta profesional talde bat arduratzen dena pixka bat, beraien kasuak eta beraien beharrak antolatu eta aurrera eramateaz, ez? Eta bestetik eguneko zentroan, hemen bizi diren zenbat pertsona parte hartzen dute, baina baita ere, beste egoitza batzutatik etorritako pertsonak, edo beraien etxeetan, edo bestelako alojamendu batzutan dauden pertsonak etortzen dira. Gutxi gora bera 8:30 aldean gosariarekin hasten da aktibidadea, eta gero bai goizean eta bai arratsaldean aktibidade okupazionalekin binkulatutako gauzak garatzen dituzte. Batez ere goiz apartean tailerrak egiten dituzte, batzuk gehienak berrerabilitako historiarekin erlazionatuta daude, gure enpresetan eta berriz erabiltzeko moduan ez dauden gauzak ekartzen diren honea eta transformatu egiten dira.